Weronika, Adam, esaigu zuek nungoa zarete? Ja pochodzę z małej wsi na północy Polski, która nazywa się Chmielno. Eta zu? Argentina, de Mar del Plata, 500 kilómetros de Buenos Aires en la costa. Eta zuek txikitan bazen duten harremanik euskararekin? Nik etxean, amonarekin, amonak neukan euskalduna. Eta zuk adau? Neure kasuan karreran frantses filologia ikasten ari nintzen bitartean, orduan txasik ginen euskara ikasten aukera eman ziguten, da besterik gabe izen eman nuen. Eta nola hasi zineten ikasten eta zen metodo erabili zenuten? Bueno, ni hasi nintzen Argentinan bertan, orain 20 urte dola, hasi zenean Argentinan euskaraz programa jaularitzaren bitartez, eta euskal etxean hasi ziren euskara klaseak ematen, astean bitan. Eta zuek, Adam? Poznanen 82an edo 81an uste dut hasi zela euskal irakurletza edo horrelako zer, eta orduan euskaldun batzuk joan zirena da, euskara irakastera, eta holaxe apuntatu ginen. Eta zuek zenbat denbora dedikatzen zenioten ikasketari? Gutxora bera, astean 3 bider edo, ordu terdiko eskolak izaten ziren, eta holaxe. Eta gero, neguan etortzen ginen ona, urtarrilean edo lan, 5 bat asteko ikastaro bat egitera, Zornontzako barrentegira, eta udan irailean edo lan bebai, beste asteriko ikastarotxo bat egitera. Zuk bizkaieraz bai egiten dozu berba, Bai, egiten dut bai. Lagunekin eta azten zarenean, da bertako jentea ze majoa dan ikusita, bakizu, kutsatu egiten da hori, eta eurekin egiten duen moduan, egin da. Eta euskara ikasi izanak zer suposatu duzuen bizitzan? Euskara niretzako izan da, aukera asko izatea. Argentinan bertan egondan, amonarekin lortzeko konplizitate puntu bat, eta gero, euskal kultura ezagutzeko aukeritzela izan da euskararen bitartez. Eta bertan gero, suposatzen zen niretzako konpromiso eta militantzia handia, zeren guk irakatsi behar genuen ikasten genuena, gero euskararen alde lan pilo egin behar genuen, toletzen genituen ikastolen jaiak, euskararen egunan, eta bat ekitaldi euskararentzako eta hori zen konpromiso handia izan zen. Eta zure kasuan, Adam? Euskara zer dan, komunikatzeko tresna bat, egunero erabiltzen dudana, etxean, lagunekin, lanean, hemen egunero erabiltzen dudan gauza bat. Kanpoan beste hizkuntza batzuk erabiltzen ditugu moduan, hemen berton Euskal Herrian euskara erabiltzen dut nik. Beraz euskara egunero jartzen duzu freskatzen, ezta? Bai, euskara freskatzen, jarri freskatzen, hoxe.